nik ekainean defendatu dutan Master Amairako lanean, Ortzeizeko nokaren higatzea ukandut aztergai. Nokaren higatze hori nahi izan dut bi alderditarik landu, bai hizkuntzaren barnetik, bai kanpotik. Egan nahi baita alde batetik ikuspegi linguistiko batetik. Konparatu ditut Ortzeizeko nokarien nokako formak, beraz egin dut bilketa lan bat. Eta bestaldetik, hizkuntzaren kanpotik, beraz ikuspegi soziolinguistiko batetik, nahi izan ditut Ortzeiztarren ideologiak eta jarrerak bildu nokarekiko. Ondorio gisa, anitz gauza atera dira, alor lan handia izan baita. Morfologiaren aldetik bildu datuek baieztatzen dute aldakortasuna badela belaunaldi batetik besterat, nokako ekoizpenetan. Eta horitarik batzu nokaren higatzearen aztarnak lirateken aldairak direla. Eta bestaldetik, alderdi soziolinguistikotik anitz gauza atera da, datuek baieztatzen dute generoak pisu handia duela Ortzeiztarren hizkuntza praktiketan, nokaren praktikan. Hori bat, bestetik ere izan da balio sozioafektiboetan evoluzio bat badela belaunaldi batetik besterat. Saharrenek noka arbuiatzen dute, eta beraz evoluzioa da arbuiotik atxikimendurantz. Eta ere beste ondorio bat izan da, galtzekotan da noka, Ortzeizen noka mintzotuten azken hiztunak 60 urtekoak dira, eta beraz ere helburua hori zen, galdu aintzin korpus horren biltzea, eta zerbait eskaintzea ere herritarrek eta izan dadin aztarna bat. Aztertu dut Baionako, Angeluko eta Miarritzeko gazteen hizkera, batez ere, hori aztertu da, azken finean da lagun arteko hizkera ardura gabe ditzen duguna. Bai 18 eta 24 urte arteko gazteak hizkera aztertu dut, bi modutan, WhatsAppeko audioen bidez eta eztabaida saioen bidez. Lekuko asko izan ditut, denak oso eskuzaberak izan dira, eta horrela aztertu dut berrikuntza gratu diren euskeraz, haien euskeran, zer eskriapen bada azken finean ezin dugu ez da azterketa sakon bat egin, baina aztertu ditu galdatik euskeratik eratorretako berrikuntzak. Bestalde, frantsesarekin zerikusia dutenak bai kode aldaketan adibidez, bai kodea aldatzen dutenean. Horre sartu dugu ingelesa eta gaztelania pixka bat, eta amaitzeko kalkoak landu ditugu, kalko fonetiko galde batetikan, hau da, frantsesetik hartu diren mailagatu diren soinuak euskaraz, eta bestalde kalko semantikoak eta begira itzulpen mailagatuak azken finean, ulertu behar da frantsesa ulertzeko zer dioten, hitzez frantsesa albaitea euskaraz. Hiru ondorio gutxi gora bera, bat dira ondorio asko, baina nik hiru nabarmendu nahiko nituzke. Hortatik lehenengoa da frantsesan eragina izugarria dela, eta ezin dela ulertu gazten hizkera ez baldin badugu frantsesa ulertzen dut derrigorrezkoa dela hori ongi ulertzea. Ulertzeko zegratu daiteken azken finean ikusi baitugu ari dela kopiatzen frantsesezko gazte hizkera euskarara. Bestalde euskaran eraginare bada, azken finean batua eta hegoaldeko hizkerek baduten prestigioa eta erabilera izan ikastolan edo saretan mozak izan ginten baina telebistan behar bada ere badago zertxo bait. Guretzako ere ondorio bat izan da ikustea nola ze errazki pasatzen diren frantsesetik euskara eta euskaratik frantsesera alde bitan, badute egitan errazasun absolutua ez dago zaitasunik hots frantsesatik hots euskaldunera pasatzeko. Orduan ikusezakegu integratuta dutela buruan bi sistema fonetiko horiek, eta azken finean galdera gatzen da ez egin eta aiden urruntzen ez euskara Ipar Euskal Herrian Baionan, hegoaldean Donostian edo Bilbon gandik ikustekoa da hori, baina ikusten duguna da ezin dugula ulertu gaztauen euskara frantsesa jakin gabe. Ez da, Ipar Euskal Herrian ez da gazten hizkera aztertu orain arte gaur egunekoa behintzatez, euskal dialektologiari lotuta da, azken finean, eta orduan pixkat utxune bat betetzen du. Honek dela korpus bat sortzea gazten hizkerarekin eta ura deskribatzea azken finean.
Bueno, arikala da nolabait lagunarteko hizkera sustatzeko egitasmoa, hor 10 ikastolarekin aritu gara LH4tik LH6ra bitartean, eta 3 erakunderen arteko elkarlana dela esan dezakegu. Alde batetik Euskaltzaindia eta horren barruan Mintzola, bestetik Mondragon Unibertsitatea eta ikastolen elkartea. Eta 3 erakunde horiek elkartu gara nolabait ikusteko eragin ote daitekeen hezkuntza formalaren testuinguruan lagunarteko hizkera hori sustatzen. Egindako ekintza ikerketa honetan material bat sortu da, modu ludikoan euskara informala sustatzeko, hori implementatu da eta neurtu dugu 2 ikasturteetan zehar eta aurten izango da 3. Horrek ze inpaktu izan duen ikasleengan. Beraz, ikusi dugu 2 ikasturteetan eragina oso positiboa izan dela, alde batetik esamoldeak euskaraz ematen dituztelako askoz gehiago hasiera batean baino, eta beste alde batetik ematen du inpaktua hizkuntzaren elkarrizketa hizkuntzan bertan ere gertatzen ari dela eta euskaraz aritzeko motivazioan eragin duela. Hautatutako ikastolak Euskal Herri osoa aintzat hartuta ari dira parte hartzen. Eta nolabait euskararen herri oso horretan zonalde soziolinguistiko desberdinetan kokatutako ikastolak dira. Erabileran datu ez harago, behintzat momentu honetan ikerketak adierazten digu, momentu honetan ikaslek erabiltzen dituzten esamoldeak euskerazkoak behintzat gorantz egin dutela eta euskerazko horietaz gain arikalan berariaz landu diren horiek gainditu, gainditze bidean ote dauden. Eta hori itxaropentsua izan liteken alderdia da. Eta beste azpimarratzeko beste alderdi bat da atxikimendua hizkuntzarekiko eta atxikimenduak momentuz adierazten digun joera. Komunitate osoak implikatuta ari da, gogotsu, bai irakasle, bai ikasle, eta hori ere ezinbesteko osagai daukagu ibilbide honetan. Bueno, 3. Ikasturteari heldu diogu da, aurtengo ibilbidean, eta ikasleak, ia LH6 dauden ikasle hauek, ia ibilbidetxo bat jorratu duten ikasle hauek, ia jarriko ditugu eragile edo transmisore rolean. Hau da, ia nolabait ikastea gaztetxoenekin, ikasitako hori barneratu, gelan landu, baina esparru ez formalerako jauzi hortan, alderdi ludikoetatik tiraka, ikasle gaztetxoenekin arituko dira ekimenean, lanean, ia zer ekartzen digun egitasmo honen ibilbideak. Nire ikerketa hizkuntzaren jabekuntzaren arlokoa da, eta ale funtzionalen jabekuntzara mugatu naiz. Hizkuntzaren jabekuntzaren azterketan pertzepzioko ikerketak oso garrantzitsuak izan dira, eta haietan ikusi dugu maiztasunak eta aleen izaera askeak edo lotuak eragin handia dutela. Pertzepzioko ikerketan eragin handia duten 2 faktore horiek ekoizpenan bebai eragina duten ikusi dugu azterketa honetan, eta garrantzi handia duten beste autore batzuen emaitzekin alderatu dugu. 4 haur euskaldun elebakarren hizkuntzaren jabekuntza aztertu dut eta ale funtzionaletara mugatu naiz. Determinatzaile mugatuak aztertu ditut, pertsona kasuak, izen ordainak, erakusleak eta aditz modalak. Ondori nagusiei dagokienez, lan honetan ikusi dugu pertzepzioko ikerketetan maiztasunak eragin handia daukala, eta aurrek lehenik ale maizenez jabetzen direla. Euskarazko ekoizpenari dagokionez bebai ikusi dugu maiztasunak eragin handia daukala, determinatzaile mugatuetan, izen ordainen hasieran, erakusletan umeen erdietan eta aditz modaletan bebai. Aleen izaera askea edo lotuari dagokionez, pertzepzioko ikerketetan ikusi dugu aurrak lehenik forma askez jabetzen direla eta ondoren lotuez, eta euskarazko ekoizpenean 2 joera ikusi ditugu. Alde batetik, determinatzaile mugatuetan ikusi dugu aurrak lehenik forma lotuak erabiltzen dituztela eta ondoren forma askeak. Bestalde, aditz modaletan ikusi dugu aurrek lehenik erabiltzen dituzten formak askeak direla, forma lotuak ez dituztelako erabiltzen. Aipatutakoa kontuan hartuta, gure ustez ezinbestekoa da gai honetan ikertzen jarraitzea. Aur gehiago aztertu behar ditugu eta aurrei zuzendutako hizkeraren korpusa erabiltzea oso interesgarri izango litzateke. Gainera, oso garrantzitsua da tipologikoki ezberdinak diren hizkuntzak ikertzea, euskara bezala, horrekin lortuko dugulako ez bakarrik ale funtzionalen jabekuntza nola gertatzen den jakitea, baizik eta hizkuntzaren jabekuntzaren prozesu osoa behar bezala ezagutzea.
Egin dago ikerketa lana, Nafarroako testuinguru mistoan garatu izan da, nahin justu LH5-eko Nafarroako testuinguruan kokatzen diren bi ikastoletako aurrekin. Bertan ikertu dut, hizkera informala ardatz, jolasa eta jarduera ludikoen bitartez ikasgela barruan, zein kanpoan, testuinguru formal batean lanketa hori egiten balima da, ea aurren euskararekiko motivazioa eta atxikimendua sustatzen den, eta komunikazio antsiedadean eraginik baduen. Batez ere, hizkuntza edo euskara bigarren hizkuntza gisa jaso dutenengan. Ikerketan ateratako ondorio nagusia, laburbilduz izan dira bat jolasa eta jarduera ludikoen bitartez hizkera informala testuinguru formalean lantzen bada, aurren euskararekiko atxikimendua eta motivazioa sustatzeko aukera dagoela, hain justu hizkera informal horrek dituen ezaugarri afektiboengatik, gertuko ezaugarriengatik. Ezberdintasun esanguratsua eman da noski atxikimendu eta motivazio horretan H-bataren edo generoaren arabera, normala den bezala, baina guztientzat ere positiboa izan da eta sustatu dela, ikusi da emaitzetan. Bigarren ondorio nagusia, hain justu komunikazio antsietatearekin lotua izan da, eta hor ere, jolasa eta jarduera ludikoen bitartez, hizkera informala ardatz, komunikazio antsietate hori jaisteko aukera dagoela ondorioztatu da egindako ikerketan. Eta beste ondorio nagusietako bat izan da, irakasleei begira, galdetu egin zaie, zein izan diren bere erraztasuna, zailtasuna, jakin dago testuinguru formal batean, hizkera informala irakusteko programa batean egindako lanketa baten gainean egindako ikerketa zela, eta ateratako ondorio nagusiak izan dira, programak ongi idaztea, helburuak ongi zehaztuak egotea zenolako garrantzia duen, ze erraztasun bat bezala jaso dute hori, jasotako mintegiak eta prestakuntzak zer nolako balioa izan duten beraientzako, eta etorkizunean irakasleen eta aisialdiko hezitzaileen prestakuntzaren beharra ikusten dutela hizkera informal horren transmisioa nola egin jakiteko.